Ontzitik ataratzearri undela, Santi ontziko zubitik atera zan, gutuna sal batekin. Aspaldu galdetu zenidan, dos amigos hori nondik zetorren eta ez nuen susmorik ere. Baina paper zaharren artean hauze aurkitu dut. Agiri batean eman zidan osabak. Paperean San Agustin ontziaren historia agertzen zan. San Agustin SS 3 6 6 5. Noiz eta non eraiku zuten otzia, eta nola pasatu zen jabe batetik bestera. Hasieran ez nuen ulertu zer zen, baina gero konturatu nintzen San Agustin ura dos amigos bera zela, eta bertan adierazten zuela noiz eta zergaitik jarri zioten izen ura. Florentino Urquiagak San Agustin ontzia eraikitzeko eskatu zion Teodoro Ugalde ontzigilari. 1921 abuztuaren 11 jabetu zen ontziaz, 4.000 peseta ordainduta. 1921 irailaren 16an Cecilio Aldarondok erosi zion 3.500 pesetatan. 1925 maiatzaren 8an Maria Teresa Arakistainek jaso zuen ontzia erentzian. 1925 ekainaren 25an Deogracias Burgoak erosi zion 2.200 pesetaren balioan. 1928ko ekainaren 25an Pedro Artetxek eta Josemari Goioganak biek batera erosi zuten San Agustin ontzia 2.000 pesetatan. Erosi eta hilabetera jabe berriok izena aldatu zioten. San Agustin ontziari dos amigos jartzeko. Azkenik, 1941ko martxoaren 10ean Liborio Uribek 20 urteko dos amigos zaharra erosi zuen 500 peseta ordainduta. Hori zezen ontziaren historiak zioena. Gure aitonia Liboriok ez zuen zerikusirik dos amigos izen horrekin. Aurreko jabeek jarri zioten izena. Ez zegoen lagun galdurik, ez zegoen misteriorik.